Ez beharra mendian, Bilboko 29 urteko mendizale bat hiltzen atzo Gredoseko mendietan, Peon portuko ibilbidea egiten ari zela. Bere taldeko beste bi lagun hipotermia jota erreskatatu dituzte. Sevillako mendizale batzuek eman zuten abisua arratsaldeko 6:30 kaldera, bi mendizaleak hipotermiarekin aurkitu zituztenean. Bat larriago zegoen eta helikopteroz jaso eta ospitalera eraman zuten. Minutu batzuk geroago, Sevillako mendizalen beste abisu bat, emakume bat aurkitu zutela esanez. Oso larri aurkitu zuten konorterik gabe, helikopteroz eraman zuten ospitalera, baina han hil egin zen, itxuraz nekeak jota hilda. 19 kideko Bilboko mendizale talde baten partaideak ziren hirurak.